Bueno, eta gaurko jolas hau, haurtzaroa gogorazteko, balioko digu. Dependetza inetakoak zeaten, ziur, ontara txikitan jolastu zeatela. Gogoratzen duzu, Guazen irekitzea, ireki gabe daukagu eta. Hemen, plantilla batzu ditugu, errexetik zailera doazenak, ez badet gaizki esaten, errexena, eta horre hau zailena izango litzateke. 3 urtetik aurrera gomendatuta dago, gu egiten saiatuko gera, igual ez dugu lortzen. Hau 80 marka da inguruan asko erabiltzen zen. Zer egin behar da hemen? Puzlearen piezak aterako ditugu, eta kubo bat osatu behar dugu honekin. Nola osatuko dugu kubo bat? Pentsatuz. Adibidez, hola jungo gea, hemenez, hor goaz. Hemen ez, hola, ez da. Horrela, nik ez dut lortu. Gehiago pentsatu beharko nuke. Baina, kuboa egin beharko genuke. Forma ezberdinetan. Gero, egia da batak bestearekin kombinatu ditzakola. Baina, helburua koloreko kuboa egitea da. Así que, haurtzarora bueltatu nahi badezute, horko beste saiakera hor daukagu. Eta saiakera asko egin ostean lortuko genuke seguro. Beraz, jolastu, probatu eta gozatu.